Artika Berriko etxegabetzea gelditzea lortu eginda. Etxe bizitza sindikatu sozialistak azaldu duenez, kaleratu behar zen emakumearen abokatuak, dei bat jaso zuen atzo erabaki judizialaren berri emanez. Etxe bizitzaren arazoa soilik eskubide unibertsala onartzearekin konponduko dela aldarrikatu du sindikatuak. Bukatzeko gogoratu dute etxegabetze honen bide judiziala ez dela amaitu eta deialdiei adi egoteko eskatu dute. Ba, azken albistea da atzo, azken orduan dei bat jaso zuela emakumearen abokatuak epaitegietatik, esan ziotela momentuz badirudi atzeratu egingo dutela epaiketa eta epe bat emango dutela dokumentu batzuk aurkez ditzan. Hala ere, daukagun froga bakarra telefono dei bada, ez daukagu ebazpenik, ez daukagu nolabait esateko paperik hori juridikoki egiaztatzen duenik, eta orduan, bada ezpada guk ziurtatu behar dugu etxegabetzea hau ez dela gertatzen, eta hemen gaude ba erresistentzia egin nahian. Kasu honetan, emakume honek ia 20 urte daramatza etxe honetan bizitzen, etxea erosia zuen, eta hipoteka kuota aldakorra zuen, tipo aldakorrekoa, eta azken urteetan sekulako igoera izan du bere hipotekan, eta bere diru sarrerek, ba, arrazoi diferente direla medio, behera egin dute. Orduan, oraintxe bertan, emakumeak 700 euroko diru sarrera ditu, eta hipoteka kuota 1000 eurotik gorakoa, beraz, erabat, ordaindu ezinik dago. Lan handia egin dugu azken aste honetan, batez ere auzo inguruan eta kasua zabaltzen, beste eragile batzuekin lanean, asamladak ere egin ditugu auzokideekin, propaganda lana eta bar, baina era berean paraleloki bide juridiko bat ere iriki dugu eta saiatu gara epaitegietan ere gure lana egiten. Kasu hauetan ez dago jakiterik, batzuetan etxegabetzea baino ordu laurden lehenago esaten dizuete atzeratu dela, ja dagoeneko jende guztia hemen dagoenean. Beste batzuetan, ba, gure kasuan bezala aurreko egunean, seguruenik presio sozialak ere eragina izan du, eta borroka horri horren bidez, ba, bultzatu da pixka bat bide judizial hori ere. Hala ere, ez da etxegabetzea eten izatekotan atzeratu eginda, orduan baliteke ba, ez dakigu noiz, baino hemendik epe batera berriz hemen elkartu beharra eta berriz presioa egin beharra. Izan ere, etxegabetzen kontua izebergaren punta besterik ez da. Etxegabetzen problema asko zabalagoa da, asko sakonagoa da, eta horren aurrean askotan politikariek proposatzen dutena da etxebizitzaren negozioa bultzatzea, etxe gehiago egitea, horrekin negozioa egin dadin, eta bar. Eta guk uste dugu hain justu arazo hori dela, etxebizitza negozio bat dela, eta ez dela eskubide unibertsal bat, ez dugula pertsona guztiak modu doakoan kalitatezko etxe bat, eta hori da problema. Orduan gure ustez antolakuntza eta borroka dira bidea, eta horretan jarraituko dugu, bai etxegabetze honekin, eta bai Iruña herrian egon daitezken beste edozein kasurekin ere.